dozenaka emakume bildu dira goizeko 11 kaldera Laudioko herriko plazaren alboan, greba feministaren goizeko txanpako ekimenei hasiera emateko. Batzalarrin kalea bilakatu da plantuaren epizentro. Denborak aurrera egina, lageros eta pertsona gehiago batu dira mobilizaziora. Eguerdian Zumalakarregi etorbidea moztu dute 100 emakumeek, irutzekotatik. Herriko trafiko arteria nagusia hainbat minutuz moztu ostean itzuli dira Batzalarrin kalera, lapikoka da egitera, txiki geratu da kalea.